Goiko partean beste ikono batzuk topatuko ditugu. Jendearen ikonoan, hau da, panpin ikono honetan, parte hartzaileen kopurua ikusi dezakegu. Eta eskumaldean txata. Hau, beste hau, gehigarri bat da eta sakontzeko atalean ikus dezakezue. Normalean ez da agertzen, gehigarri ez baduzu instalatuta. Jendearen atalean sartzen bazarete, hemen normalean eskumaldean agertuko dira parte hartzaileen pantaila guztiak. Txatean sartzeko, klik egingo dugu hemen, eta beheko atalean idatzi dezakegu gure mezua. Horrela, partaide guztiek ikusi ahal izango dute. Horrez gain, bistak aldatzeko, beheko atalera joango ginateke. Hemen, 3 puntutxo agertzen dira. 3 puntutxo hauetan klik egiten badugu, aukera desberdinak topatuko ditugu. Haien artean, aldatu diseinua. Sartzerakoan, 3 bistak ditugu. Alboko barra, fokoa eta lausak. Lausak parte hartzaile pantaila osoan guztiak ikusteko balio du. Gehienez jota 16 parte hartzaile aldi berean. Hau aukeratuko genuke eta parte hartzaileen kopuruaren arabera gehiago ikusiko genituzke.